Ez da gertatu zaizu norbaiten begiradarekin topo egin eta gero begirada hortatik ies egin ezin izatea. Ba, hori da aratzi gertatzen zaiona Parisko pub batean neska batekin. Eta bale, bai, esan dezakegu, ba, flitxazo bat edo bestela maitasun kolpe bat izan dela. Baina, kasu honetan ez da zehazki horrela. Ze bai, alde batetik aratz dakagu, mutil gazte bat, bidaiatzea eta txirrendula eritza gustatzen zizkioa, eta zu eta nahi bezain normala da. Baina, bestalde batetik, berekin gurutatzen duen neskak ez dauka zer ikusirik beste inorekin. Ze bai, aratzi zena du, beste mutila bezala, baina gobernuaren esperimentu baten ondorioz, botere berezia ditu. Eta bere kasuan, bere begiekin begiradarekin bakarrik, jendea geldik paralizatuta utzi dezake. Orduan, aratz mutilarekin, izaten duen begirada horren ondorioz eta hortik aurrera, aratz mutilaren bizitza erabat aldatuko da. Eta biziko ditu bai esaldi oso luzeak, borroka bortitzak, akzio asko. Orduan, akzioa, tentsioa, intrigata, gore pixka bat ere badauka, daudena gustatzen bazaizu, liburua zuretzako da. Eta tentsio handia aipatzen ari naiz, ze liburu honetan ez da bukatzen historia. Orduan, bigarren liburu ere beharko duzu, eta ni bezala engantzatuta geratzen bazara, ezingo duzu itxaron, bigarrena lortu arte.